hurbiltasun horretan edo aitzaki horrekin kaina bat botatzeko instrukzioak aitzaki bada, aipatzen da aitzaki bada, oso denbora laburrean, ordu erditxo irauten du, ikusten da personaje bat, personaje bat haien frustrazioarekin, arazo personalekin, ezaugarri personalekin denok eduki ditugunak eta horrela, baina gero ezaugarri sozialekin ere bai, hau da, lanean eta zer gertatzen zaion horre, eta hiriari buruz eta turismoari buruz ere hitz egiten da, eta horrela. Orduan, personaje bat aurkezten da, guk personaje horrekin gauza batzutan identifikatu algara gauza batzuk gertatzen zaizkio interesanteak, eta komponente sozial bat handi samarra badauka. Orduan, ordu erdi batean edo, hainbeste gauzetaz hitz egiten da, tono serio barregarri baten. Bai, hori kontenido aldetik, ez? Eta forma aldetik ere oso kuriosoa da. Txapo, Patxo Telleriari, ez delako bakarrik, gauza pila bat sartu duela ordu erditxo horretan, gauza interesgarri pila bat. Forma aldetik ere oso forma berezi batez edo egin duela. Hau da, berak esaten du eta abisatzen dugu egin baino lehenago, hau antzerki kontemporaneo, antzerki modernoa dela, IKEA antzerkia dela. Hau da, guk zatiak ematen ditugu eta jendeak osotasuna edo osatu egin behar du antzeslana, ez? Eta ze jarrera, zoragarria. Bueno, bai, oso ona. Benetan, testua oso ona da, kontenido eta forma aldetik, nik egiten dut aldudan moduan, ez zaite tokatzen nire esatea ia zelan edo egiten duan eta horrela, baina hurbiltasun horrekin jendeak aluzinatzen du. Bueno, oparia edo kondena ez dakit, bitako bat edo biak batera, ze bueno, hau beti lana da, baina gure lana da, eta orduan bai, alde batean nik zut opari badala, ez? Baina, biontzako, niretzako ere, testu bat idaztea eta taularatzea, beti da, gratifikantea, ez? Baina hemen, lortzen da, hurbiltasun bat, jendea oso errez harrapatzen duzu esaten duzunarekin, oso errez sinestu egiten du eta horrela, eta bai lortzen duzula, bai nervioso apur bat jartzen duzu publikoa oso hurbilik eta zer egingo dian. Gero jendea lasaitu egiten da, ikusten du zer doan kontua eta lasaitzen da, bai, badirudi ez diratela ezer egingo. Baina nervio puntu hori ere polita da. Hor jendea tensioi txiki hori polita da. Bueno, ikusleak normalea horrelako istorio batean eskertzen du istorio interesgarria izatea, interesatua egotea istorioan, eta neurri batean ere jokua ez bakarrik edukiarekin divertitzea eta pentsatzea baizik eta kasu honetan formarekin ere jolastean ikuste dut hori publikoarentzat gozagarria dela, ez? Bai, formato txikiko gauza hauek mugitzea egia batzutan zailagoa da handiak baino. Zirkuito ezberdina delako, lokala ezberdinak agian ez dugu oso ondo ezagutzen. Egia esan oso lanpetuta gaudela ere, beste gauza batzuk zirkuitatzen eta baina, kostatzen zaigu apur bat, saiatuko gara. Eta gero gainera, hau izan da opari bat ere, Patxori erdi eskatu nion edo Patxok eskatu gabe eman zidana, hortik kiston zirkuitoaz badut egiten, Kafe Bar Bilbao parkatu propagandagatik hor egin nahi dut. Eta egingo dut, saldu danean, batez zen egualdean, jende gutxiago eta horrela, egingo ditut, ostiraletan, ez dakit, edo, venga, zapa, eta nahi duena, joan dadila eta horrela, ditzen zait, polita, barregarria ere ni neuk egitea. Orduan, hor Bilbon ikusteko aukera egongo da, eta hortik Euskal Herrian zehar nahi duzuen tokian.